Kaixo, Maider Olaizola naiz, Irudika Estudiokoa, eta nire proposamena bigarren aukera bezala aurkeztu izan denari izen bat jarri beharko banioke, berrerabiltzen izena jarriko nioke. Proposamen honen oinarrian 3 ideia nagusi daude. Lehenengo ideia, gaur egungo plazaren irudia mantentzea. Hau da, proiektuko baldintzetan kentzeko aukeran ematen ziren kioskoa eta arkupea mantentzea. Kioskoaren kasuan, urte guztian zehar antolatutako ekimenetan duen protagonismoa ukaezina da. Bat aipatzeagatik, sokamotora dagoenean, jendeak zezenek ikusteko gustoko duen tokia kioskoa dela. Jakina da, gaur egun, bere azpian dauden komunek ez dutela indarrean dauden irisgarritasun legerik betetzen. Eta teknikoki ere, betetzen saiatzea ez dela bideragarria. Horregatik, komunak, kiosko betik Berdura plazako ertz batetara pasatzea proposatzen da. Sarrera kanpoaldetik zuzenean izango zutelarik. Arkupei dagokienez berriz, gure klima ezagututa eta batetik bestera oinez mugitu ahal izateko eskaintzen dituen abantailak ikusita, mantentzea komenigarria dela deritzot. Are gehiago, enparantza nagusia oinezkoentzako eta merkatalgune bezala bultzatu nahi den tokia izan da. Horregatik, orain arteko Azpeitiko historiaren parte diren sinbolo hauei, eutsi eta berritzaren aldeko apustua egin da. Bigarren ideia berriz, enparantza nagusiaren eta aldezarranen arteko lotura sendotzea da. Beste hainbat herrietako esperientziatik abiaturik, zoladuraren tratamendu bera hiltzeak herrian, espazio desberdinen arteko integrazioa areagotu eta herriaren izaera indartzen laguntzen du. Horregatik, aldezarreko zoladuraren tratamendu bera jarraitzea erabaki da. Adokinen aldeko apustua egin da. Hauek kokatzeko, aldezarrean planteatutako eskema bera jarraitzea planteatzen da. Arkupeetan berriz, harri-losa zabalak. Adokina jartzeko proposatzen den moduak, plazari mugimendu bat sartzeaz gain, kioskoari dagokion garrantzia ematen dio. Adokinez gain, zoruan txatutako argiak ere proposatzen dira. Hauek, argiztapen lana egiteaz gain, autoak aparkatzeko aukera aurrera hartengo balu, aparkatzeko plaza bakoitza mugatzeko erreferentzia izango lirateke. Plaza, aparkalekuekin izango zen kasuko planuan, arkupen ondoan bakarrik jarri da autoak aparkatzeko aukera. Dena parkin edo dena oinezko izan gabe, erdibideko gauza bat ere posible dela ikusteko. Eta azkenik, enparantza foru ibilbideruntz eta ibairuntz zabaltzeko nahia dago. Horretarako, ibai gaineko plataforma ertzeraino luzatu eta eskailera jarrai batzuk planteatzen dira. Ibai gainean, eraikitzaren zailtasunak badakigu asko direla, eta baimenak lortzea ez dela horren erraza. Baina garrantzia handia duela iruditzen zait, enparantza nagusia ibaira zabaldu ahal izateak, eta ibai ondoko paseoarekin eta zelairu-zelarekin harremana sendotzea. Hau dela eta, naiz eta gaur aukerarik ez izan planteatutako plataforma amaitu eta lotura sendotzeko, bihar egin ahal izateko aukerei eutsi beharko genieke. Eta nire aldetik hauxe da dena. Eskerrik asko.